Uste dugu, etortzea besterik ezagola ikusteko zein baldintzatan eduki duen udaletxeak auzo hau azken urteotan, erabat utzia dago, eta alboko auzoetan inbertsioak egin badira ere, agerikoa da hemen orainik asko dagoela egiteko. Besteak beste, Maurizio Zabala kaleko urbanizazio hau berez auzokide planan onartua zegoela, edo hemen atzean daukagun eraikin honekin ere udaletxeak zerbait egin beharko luke. Guk uste dugu, beharrezkoa dela lehenbailehen informe tekniko bat egitea, bestela itxaron barku dugulako zerbait kaltegarria, zerbait txarra gertatzea eraikin honekin, udaletxeak hemen modu serio batean zerbait egiteko. Orain arte uste baitugu, ezarri dituen 1500 euroko isunak, erabat ez nahikoak edo barrea eragiten dutenak direla. Horretaz gain, uste dugu, trintxeraren inguruan ere zerbait egin beharra dagoela, trena, HTA, heldu ala ez, trintxera garbitu, baina baita ere estali eta apurtu momentu honetan irelako auzoarekin daukan muga horrekin. Eta batez ere esandakoa, badela garaia auzoetan inbertsio sakonak eta serioak egitea, eta espero dugu orain udaletxeak esaten duenean auzoen umea iritsi dela, benetan hori adierazi dezala udalbatzan konpromesu zehatzak hartuaz.